Bueno, egunon danoi, tortzearen. Gaur egingo duguna da urtarriak 27ko Euskal Herri mailan egingo sindikalak konbokatuta dauken greba esplikatu, zergatik konbokatu den greba hori, zertan datan pentsioen erreformak, eta pixkat eskualde mailan egingo dugun plangintza adierazi, bai? Pentsio erreforma, asko hitz egiten dabil, asko esaten duen, pentsioak erreformatu behar diela, pentsio sistema ez dela bideragarria. Argi ikusten dena da, momentu hontan, pentsio erreforma hau beraien beste erreforma dela. Krisia izanetik, lan merkatuen erreforma egin dute, bankuei izugarrizko dirutzak eman dizkiete. Esaten zuten behaiek erreforma horiek inbeharra zegoela, langileek egunerokoan hobeto egoteko, langabezia jaisteko eta guztiz kontrakoa. Pentsio erreformak egingo duena eta orain arte lan merkatuen erreformak ahalbidetu duena izan da langabeziak hilabetero gora eta gora jutea, eta sortu dira lanpostu gutxiak prekarioak izatea. Beraz, prekarietatea gora eta langabezia gora. Egin dituzten lan erreformak, langileon kontu egin dituzten lan erreformak, behaientzako erreformak izan dira. Argi eta garbi. Eta ez da guk esaten dugun gauza bat, datuak dira. Urola garaien, langabezia 100%. Igo da, 2 urtetan. 100%. Ez dira guk esaten dugun datuak, inemak emandako datuak baizik. Orduan, egiten dituzten erreformak ez dira bideragarriak. Eta pentsioen erreforma hau, bide hortan dijo. Esaten due, 65 urtekin jubilatzea azkar dela, 67 urtera igo nahi duen jubilazio adina. Esaten due, azkeneko 15 urteak beharrean, 20 urte edo 22 urte hartuko dituztela pentsioen oinarri hori kalkulatzeko. Zer esan nahi du 15 urteak beharrean, azkenengo 20 edo 25 urteak hartzea kotizatzea zuen langileon oinarria kalkulatzeko. Pentsioak 120 inguru jaitsiko dira. Eta hau ez da pentsionistei afektatzen dien neurri bat. Hau da, pentsionistei afektatzen dien neurri bat. Hau da, langile guztiei, gazteei, emakumeei afektatzen dien neurri bat. Orduan, argi dagona da, berriz ere langileon kontu behaientzako neurriak hartu nahi dituztela. Berriz ere langileon kontu egin nahi dituztela beraientzako positiboa diren neurriak. Orduan, guk esaten duguna da, pentsioen erreforma honi ez. Pentsio sistema publikoa bideragarria ez dela esaten dute, langileok pentsio sistema pribatuak kontratatzen hasteko. Berriz ere, betikoei negozioa eman izateko. Eta guzti horien aurrean, alternatiba badago. Gehiengo sindikaletik esaten duguna da, erreformak egin behar diela, baina erreformak aberastasunaren banaketan ildotik jun behar diela. Aberastasunaren banaketan aldetik, berriz ere esan da, zerga sistema aldatu egin behar da. Gehien daukenak, gehiago ordaindu behar da. Lanpostuak duinak izan behar dira. Orduan, guzti honegatik, pentsioen erreformari ez, berriz ere langileon kontu betikoak aberastuko direlako. Orduan, oain esplikatuko aiteak, ze plangintza egingo dugun eskualdeak. Estek esan du honekin bat induten enpresak, hartziki diren komitek,
dagoeneko batzu badakizkigu. Eta horien artean sartzen die Plasnor, CIER, GKN, Goiber, Pavimento Zarrondo, TTTS, TTT Goiko, Zumarragako udala, Legazpiko udala, Urretxuko udala, Beiota eta Kondiziones Enkaskara. Horiek dio baina arte atxiki dien komitek. Eta, esan nola hurrengo azutik aurrea, enpresa nagusinetan behizetea batzarrak egiten hasiko dian, eta emaitza jasotzen hasiko gehan. Orduan, datorren astean asamblea egin hasi, eta 25 jaruzte prentsaurreko zehatzago bat emango genuen, datu zehatzakin, eta esan ez, emaitza nola izortzen, eta zentzuk bat izan duten grebakin. Eta, prentsaurreko hortan bertan zehaztuko genuen, bai 27ko greba orokorrako mobilizazioa nola jongo dien. Eskualde bakoitzatan manifestazioak zertan izango dien, eta gero herrialde mailan, Donostin ninguna manifestazioa zertan izango den. 12 pedetan izango dela, baina, berriz gogoratuko dut. Eta, eskak. Hori, arrela zingo dugu.